Eta bihar arratsaldeko 6:30 Arrasateko gaztetxean drogen gozamen eta arriskuak aztertuko dituzte ailaketeko bakideekin batera. Eta guk gaur ailaketeko Unai Pérez de San Román bertako kidea gonbidatu dugu biharkoaren nondik norako ez eta drogen kontsumoaren eta erabileraren gainean berba egiteko. Arratsaldeon, Unai, eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, bihar hitzaldi bat egingo duzue, hitzaldi solasaldi bat, gaztetxean, Arrasateko gaztetxean, esan dugu drogen gozamen eta arriskuak, pixkat horren buelta, gauza asko aztertuko dituzue. Nola egingo da hori? Bueno, bai, batez ere hori zuk esan dezuna, behar bada guri gustatzen zaigu gehiago solasaldia hitz egitea, solasaldi bat izango dela, azkenean saiatzen garena da, segun ze pertsona etortzen diren, gauza desberdin atera daitezke, noski beti drogen inguruan hitz egingo dugu, baina, perfila, jakin minak, desberdinak izan daitezke, eta, saiatuko gara, galderak baldin badaude horiek erantzuten, solasaldia egitea, hitz egitea, eztabaida sortzea batez ere gustatzen zaigu, eta berdan hon artean adostasun batzuetara heltzen garen. Ondori batzuetara, ez da? Hori da, hori izango litzateke oso polita. Ailaket elkartea, prebentziora bideratzen den drogen prebentzioa da zuen helburu nagusia? Edo zein litzateke? Bai, gure lana arrisku murrizketan, deitzen den prebentzio mota behar bada esain ezaguna, baina hola deitzen dana, azkenean gu batez ere lan egiten dugu, baina sustantziak hartzen ari diren pertsonekin. Beraz, gure lana izango litzateke, hartu behar baldin badezu, zure erabakia hori baldin bada, zelan egin dezakezu, arrisku gutxiago izateko, kalte gutxiago egiteko, ez? Eta, behar bada hori pentsatu dezakegu danok dakigula zelan egin, baina ez da horrela, ez? Eta behar bada bai jakin beharko genuke, drogak esaten ditugunean, diela droga legalak eta ilegalak, ez? Batzutan behar bat pentsatzen ari gara bakarrik ilegaletan, ez? Drogak esaten dugunean, baina alkoholarekin ere hitz egin daiteke eta arrisku murrizketa egin daiteke. Nik uste dut danok egiten dugula, ez? Banaketa hori, ez? Gure buruan, ez? Eta drogak eta kontsumo arduratsua eta horiek guztiak esaten ditugunean, seguru asko hoietara goaz, ez? Gogorretara edo esaten diren hoietara, ez da? Besteak egunerokoan ohikoagoak dira, onartuagoak dira, ez da? Bai, eta askoz gehiago hartzen dira, legalak askoz gehiago hartzen dira ilegalak baino, baina bai, inkluso nik uste dute hizkuntzak berak egiten duela, ez? Azkenean definitzen ditugu drogak eta danok pentsatzen ari gala ilegaletan eta botikak izaten baldin dugu adibidez, legalak eta orduan ematen du ez diela drogak, ez? Eta botikak drogak dira ere, ez? Orduan adibidez horretan ere, eztabaida sortu daiteke, ez? Eta zenolako erabilpena egiten ari garen gaur egun, botikekin, zenolako arriskua dauzkaten, eta arrisku murrizketa ere hor jorratu daiteke, oso adibide garbi bat izan daiteke adibidez nahastea, ez? Botika batzuk nahastutzen baldin baditugu beste sustantzia batzuekin, adibidez alkoholarekin, ez? Oso ohikoa den sustantzia batekin, hor egia esateko efektuak oso desberdinak izan daitezke eta arriskuak areagotu daitezke pila bat, ez? Eta behar bada olako kontuak batzutan biztaz galtzen ditugu, ez dugu horretan pentsatzen nik uste. Arrisku murrizketa esan duzu, horren oinarrian zer dago, informazioa? Bai, noski hori izango litzateke lehena. Azkenean ez baldin badaukagu informaziorik zelan egin dezakegu murrizketa hori, ez? Baldin badakigu horregaitik ere behar bada ere batzutan ailaketen proiektu gehienetan sustantzia ilegalak analizatzeko aukera ematen dugu. Pentsatzen dugu, legalekin behintzat, ez, botikekin, edo alkoholarekin, edo besteekin behintzat badakigu zer diren. Eta, beraien inguruko informazioa egia esateko asko dago. Behar bada batzutan ez dugu oso ondo ezagutzen, baina asko egia esateko badago ilegalekin gaina beste arrisku bat daukagu. Ez dakigula benetan zer hartzen ari garen, ez? Eta horregaitik informazio horren barnean guz hartzen dugu analizia. Lehenengo analizatu beharko dugu ze sustantzia den jakiteko, askotan gainera ez daka bakarrik hori, baizik eta isuntzaileak, ero korteak eraman ditzazke, horiek ere efektua dauzkate, horiek ere beste sustantzia batzuekin nahaztuta ondorio batzuk dauzkate, eta guzti horien inguruko arrisku murrizketa ere egin daiteke, ezta? Eta informazioa da oinarria, hori izango litzateke lehenengo pausua. Zenbat eta informazio gehiago, arrisku gutxiago, hori da guk pentsatzen duguna. Eta eragin hori zuzena da, zuek kalean egote zaretela, jendearekin hartu emanean, pixkata analizi horiek egiten, informazioa ematen denean, kontsumoa ere arduratsuagoa da, hori da gure helburua, egia esateko. Hori baieztatzea, badaude,
olako estudioak eta egin dira, baina egia esateko oso zaila da, pentsau zelan demostratu dezakegun, pertsona bati informazio eman baldin badiozu, bere kontsumak nola aldatuko diren, edo arduratsuagoak izango diren edo ez, faktore asko daude, hor bakarrik ez da egongo informazioa ere, ez? Askotan pertsonaren araberakoa izango da, baina ez bakarrik pertsona, baizik eta ziurrenik ere bere testu ingurua asko egingo du, ez? Askotan igual esan dezakezu informazio asko, baina zure testu inguruak ez dizu uzten, ero baldintzatzen zaitu ere modu batean, ez? Gizarteak daukan eragin handia, ez? Orduan, hor gauza asko daude, nik uste ez dakit zuzena izan daitekenik, baina noski, bai ailaketen pentsatzen degula eragin handia daukala, eta noski ere pentsatzen dugu informazio hori gabe bai izango litzatekela ezinezkoa, ez? Orduan, behintzat oinarria emango dugu eta saiatuko gara hortik aurrera hori, ez? Arduratsuagoak dien kontsumo horiek. Inguruna aipatu duzu eta inguruneak ere garrantzia handia du, ez? Esan nahi dut, askotan kontsumitzen da, ez dakit gizartean onartua, ez dakit hori da hitza, ez? Baina, beste estatus bat ematen durako, eta segun ze garaitan gainera, ez? Eta gainera ingurunea ere kontsumo bolita horretan baldin badabil, hortik irtetea ere oso zaila. Zaila bada, ez da? Oso zaila. Egoera hartan jende asko egongo da, eta... Bai, baina, oinarrizko adibideak jarrita eta ikusita gure inguruan ze sustantzia hartzen dien, alkoholarekin pentsatu dezakegu, ez? Ze zaila izan daiteken, zu normalizatuta baldin badakazu zure eguneroko bizitzan alkohola, ze zaila izan daiteken behar bada erabaki bat hartzen baldin badezu, da ez dut nahi gehiago hartzea, edozein dela motivazioa, izan daiteke gaixotasun bat, ero nahi dezulako, edozein dela motivazioa ere, ze zaila izango dan, sartuta baldin badakazu zure egunerokotasun horretan, ez? Droga bat da, arrisku batzu bat dauzka, gozamenak ere, hori ere esan behar da, ez? Guk gozamenen inguruan ere hitz egiten dugu, ze arriskua bakarri baldin badauzkati zergatik hartzen ditugun, ez? Hori ez daka ere zentzurik, orduan gozamenak ere baditu, orduan bai gizarteak asko baldintzatzen du, pentsatzen deguna baino askoz gehiago, nik uste dut hori da normalian olako solasaldietan ateratzen den gai bat eta gustatzen zaiguna jorratzea. Askotan pentsatzen dugu presioa edo gizarte presio gehien bat gazteengan ematen dela, eta nik ez dago ados horrekin, nik uste dut danok jasotzen degula hori, eta adibide garbi bat izan daiteke gizarte eredu honetan, ez, nola sartzen dugun ere genero kontuak adibidez, eta nola genero kontuak dano dauzkagu barneratua eta ze zaila den, lehenengo horretaz jabetzea, bakarrik ikustea, eta ze zaila den naiztak ikusita ero hori barneratuta izan aldatzea. Eta hori ere gizarteak egiten du, ez? Genero ikuspegia ere aipatu duzu, zer esan gure duzu desberdina dela droga kontsumitzaile izatea emakume bazara edo gizonezko bazara? Bai, noski hori argita garbi, eta ez du ailaketek esaten, baizik eta txosten guztiek esaten dute, ez bakarrik hemen, munduko leku guztietan noski gizarteak bera baldintzatzen du, eta esan dudan bezala, gizartearen barruan, eredu horien barruan generoa dago, ez? Eta adibide oso garbi bat izan daiteke ez dala berdina alkoholaren kontsumoa hemen, Arrasaten, ero Morokon. Eta hori ez da zer genetikoa noski, hori da gizarte eredu bat, genero aldetik ziurrenik hemen dauzkagun eredu horiek ez dira berdinak izango Arrasaten edo Morokon, eta horiek ere baldintzatzen dituzte droga kontsumoak. Ez bakarrik zer hartzen dugun, hori ere, baina nola hartzen ditugun, eta batez ere zelan gero gizarteak ikusten dituen, ez, kontsumo horiek eta ze eragin dituen baldintza horiek, ez, guk gero hartzerakoan emakumeak baldin bagea, ero gizonezkoak baldin bagean, ez, eta horre ere egia esateko azkenengo urtetan, gero eta lan gehiago egiten ari da, baina hala ere, nik uste dut horretan oraindik nahiko galduta gaude danok, eta hor lan potoloak geratzen zaigu oraindik egiteke. Unai, badago droga arriskutsu besteak baino droga arriskutsu horiek, hau da, edo droga guztiak dira daukate bere arriskua? Bueno, nik uste dut hori dala kontua, ez? Bakoitzak izango dituela behar bada arrisku desberdinak, baina danak dauzkate gozamenak eta arriskuak, ez? Gero ere argi izan behar dugu efektuen inguruan hitz egiten degunean, sustantzien inguruan,
adikzioen inguruan hitz egiten dugunean, garrantzia bakarrik ez dakala sustantzia, ez? Ja, hitz egin dugu asko, gizarteak dauzkan, garrantzi hori, ze garrantzi mota okan, hori testu inguruan sartzen da, baina baita ere beste faktore bat dago oso garrantzitsua dela pertsona. Nahiko argia dago, ez? Baina ez da berdina 14 urte baldin bauzkagu, 34 edo 84. Sustantziak hartzerakoan, nahiz da sustantzia berdina izan, ez? Orduan, pertsonaren faktorea oso garrantzitsua da ere, ez? Askotan ematen diogu potere asko sustantziei, ez? Ematen du sustantzia dela garrantzi gehien daukana. Eta ez da hola. Behintzat 3 faktore horiek garrantzi berdina daukate. Sustantzia, pertsona eta testuingurua. Horiek 3 ikusi beharko genituzke. Hori ja baldin badakigu noski sustantzian bakarrik ikusten baldin badegu, noski sustantzia desberdinak, arrisku desberdinak ditu, baina baita ere adibidez sustantziaren barrean nola hartzen dugun ere. Ez da berdina sustantzia bat erretzea, sustantzia bat jatea, edo sustantzia bat zainetatik sartzea. Eta sustantzia berdinarekin bidea adibidez dauka oso garrantzia handia. Eta sustantziaren faktore horretan, faktore desberdin asko daude. Purutasuna adibidez, leheno hitz egin duguna, baina faktore asko daude hor. Orduan, hor ere, normalian pentsatzen dugu asko dakigula, sustantzien inguruan, baina nik uste dut askotan sakontasunean sartzen garenean, gauza asko dauzkagula oraindik ikasteko. Unai, azken galdera bat, kontsumoa arduratsua denean ez dago arazorik? Galdera polita da hori behar bada inkluso filosofikoagoa da, nik uste, arduraz egitea gauza bat zer da. Nik uste dut arduraz egitea dela, zuk horretaz arduratzea, baina horrek kalte egiten baldin badezu, eta zu arduraz nahi baldin badezu hori egitea, arduratsua da kontsumo hori ere nik uste dut dela solasaldietan eta jorratzen dugun gai bat, zan nahi dut, argi ikusi dezakegu adibidez tabakoa erretzen duen pertsona batek, jakitea bere osasunarentzako ona ez dela, kalteak dituela, baina nahi izatea hori hartzea, placer batzuk dituelako, ero adikzio bat duelako eta berak badaki, eta ez du nahi printzipioz momentu horretan behar bada adikzio hori utzi, orduan arduraz egiten ari da kontsumo hori. Ez dakit, ez da baialako gauza bat izan leke, ez behar bada hor, bai kontutan izan beharko genuke, arduratzua ez zela izango, zure engan baino besteengan baldin baditu eraginak. Hor nik uste dut nahiko garbi daukagula danok, baina batzutan ere hori biztaz galtzen degula. Eta ikustea ere ez da askotan erraza. Hori da, batzutan ez dugu ikusten ere, kalte egiten ari garela beste pertsona batzuei. Hori guztiak biharko solasaldirako, 6:30 Arrasateko Gaztetxean. Hori da, nahi duen inork etortzia, eta honen inguruan aber eztabaida sortzen den, aber jende asko etortzen den, eta aber zer politateatzen den. Mila esker Unai. Bale, zoraitik zuei. Beste bat arte. Bai, agur.